Gobara. Hernaniko kulturarteko plaza feministaren podcasta. Airera trapuzikinak. Hau, Gobara saioaren atal bat izango da. Hernaniko kulturarteko plaza feministak antolatzen duen podcasta da Gobara. Eta, bueno, pixkat, labur-labur esateko feminismoaren aldeko eta arrazakeriaren eta imperialismoaren aurka bidea aurratu duten emakumeak aipagai dituen saio bat da. Entzun gai dituzue atal pila bat, oso interesgarriak, emaiozue buelta bat. Eta gaurkoan, pertsona zehatzak baino, abagune historiko bati helduko diogu, orain arteko bidea baloratzeko, eta aurrera begirako erronkak ere aztergai izateko. Alegia, 2023ko azaroaren 30ko greba feminista orokorrari begira jarriko gara, egindako bidea eta erronkak aztergai. Horretarako, hiru gonbidatu dauzkagu hemen, Elene Lopetegi, nire handik gertuen, Bilgune Feministako kidea eta Denon Bizitzak erlegunean grebako prozesuaren koordinatzaile taldean ibilitakoa. Bestetik, Jone Arrazola, Euskal Herriko Mugimendu Feministako kidea eta Hernaniko Udaleko berdintasun teknikaria. Eta Tania Siriani, Arrazakeriaren aurkako Gasteizko Mugimenduko kidea eta Denon Bizitzak erlegunean grebaren antolakuntzan ibilia hau ere. Bueno, egunon, hiruei. Kaixo, egunon. Saioa gutxi gehiago hiru ataletan banatuko dugu. Lehenik Ego Euskal Herrian izandako greba feminista orokorrari begiratuko diogu, bihar amonari begiratuko diogu ondoren, eta bukatzeko epe luzexeagora begira jarreko gara, pixkat utopia edo deituko diogun hori. Nik hizketa gaiak aterako ditut, baina bueno, zuek aski izan nahi duzuena komentatzeko, eta elkarri galderaren bat ikus egin nahi badiozue, edo elkarren hitzartzeak osatu nahi balin badituzue ere, aurrera. Esan dakoa, ziur asko labur geratuko zaigu, baina bueno, gero elkarren artean hitz egiteko aukera izango dugu, orduan, bueno, ateratzen diren kontuak eta apuntatu nahi balin badituzue, gero ongi etorreko zaizkigu. Eta aurkezpenean gehiago luzatu gabe, ekin egingo diogu, azaroaren 30ra egingo dugu, atzera, greba izan zelako. Eta greba feminista orokorrak, nik uste zenbait bereizgarri izan zituela, hori buruz galdetu nahi dizuet, ea zuek ze, bueno, greba bat feminista eta orokorra izanik ze bereizgarri sailkatzen dizkio zuen. Bai, zabit igual, asimo nahi ez. Dale. Bale, bueno, egia da, bueno, aipatu dezu ja, ez? Azaroaren 30ko greba feminista orokorrura historikoa izan zela eta bueno, pixkat atzerago joan behar gara, ez? 2017 eta 2018ko greba feminista haietara, ez? Nun horria zaintzaz hitz egin genuen, gauza asko mahai gainera atu zituen mugimendu feministak, baina, bueno, dena dukutak izan bezala, prozesu hori pixkat gelditu zen pandemia etorri zenean eta nola baiteko alako desartikulazio eta bueno, mugimendua gelditu egin zen, ez? Eta orduan pandemia ostean zaintzaren gaia are gehiago gelditu zen mahai gainean eta bueno, mugimendu feministak egin zuen alako analisi eta irakurketa bat, ez? Bueno, zaintza zegoera kritikoan eta zegoera, bueno, kezkagarrian zegoen batez ere, ez? Emakume askoren lan baldintzak eta bizitzak jokoan zeudelako. Eta horri urgentziaz eman behar zitzaiola irten bide bat, eta beste aldetik ere aukera bezala berriz ere prozesu potente batekin mugimendu feminista artikulatzeko aukera ikusi zen, ez da. Gainera, bueno, pues hor prozesu osoan zehar esan dugu, ez, zaintzaren gaiak baduela lako izaera dual bat, ez, izaera bikoitz bat, gaur egun pobreziaren aurpegi dira, ez, eta desberdinkeriaren zera nagusia, baina beste alde batetik ere aukera bezala badelako zaintza, gure ustetan gaur egun gizartea egituratzen duen ardatzen nagusietako bat, eta orduan aukera bezala ez, horri helduz gero eta horri irtenbide bat emanez gero, gizartean gauzak asko aldatuko liratezkela ez, orduan, bueno, pixka eta analisi guzti horrekin edo mugimendu feministak apostu arriskutsu bezain interesgarri, bezain potentea egitea erabaki zuen, ez? Gure beldur guztiekin
eta batez ere nik azpimarratuko nuke, bueno, prozesu honetan eta greba feminista orokor honekin aurreko greba haietatik emanen, bueno, deituko diot salto kualitatiboa edo, ez? Ba, nolabait bueno, gizonak inplikatu dira greba honetan, bere hutsune eta bere gabezia guztiekin eta valorazioan ere, bueno, hori komentatzeko gauza bat izan daiteke, hori nola atera den. Baina nolabait mugimendu feministak esan du, ez? Zaintzaren gaia ezin da betirako izan mugimendu feministaren motxila bat, eta goazen behingoagatik motxila hau konpartitzera eta pixkanaka prozesu bat abiatzera, nun borroka hau ere konpartitua izango den, batez ere zaintzaren gaian bueno, ba, egoera honi buelta emateko ardura eta erantzukizun handienetako bat gizonek dutelako, ez? Eta gainera, bueno, ba, greba orokorri izendatuta ere, ba, lortu da lan eremu askoz gehiagotara iristea, sektore oso maskulinizatutara iltsegera, enpresa askotan oso lanketa interesgarri bezain zaiak egin dira. Bueno, osea, nik uste hori izan dela bere izgarri nagusiena greba feminista orokorrenetan aurretik gentozen greba eta haiekin konparatuta, ez? Pixka bat gehituta zaintza zelako, ez? Eta zaintzak hartu zuen alako bat batean dimentsio oso zabal batera heldu zen, eta ez dakit hor joneagian baute sortu ote zen ba ulerkeren arteko ez ulertze bat etxengo dugu edo azkenean esparru askotara zabaldu daiteken eta forma asko hartu ditzazkeen kontzeptua delako. Bai, bueno, nik badaukat irudipena bai gizartetik eta baita erakunde publikoetatik ere zaintzari buruz hitz egin izan denean orain arte hitz egin dela izan adineko hizkuntzako egitasmo konkretuari lotuta edo haurtzaroaren daren abesaroaren babesari lotuta, baina ez dela ikusten ikuspegi feministatik eta nolabait berak daukan jendartea ardazteko daukan bueno, gaitasun hortatik, ez? Eta beraz, jendartea aldatzeko ere ematen digun bueno, ba, pista hori, zaintzarena, ez da ikusi izan. Horregatik, niretako adibidez, greba honek ekarri digun gauza honetako bat izan zen, ba, guk akaso gure sailean eta baita beste sail batzuekin elkarlanean ikuskera feminista hori garatzen ari garen neurri berdinean, ba, greba honek emazigula aitzakia hori udalangile guztiei esplikatzeko. Hori greba bat konbokatu zelako hartu genuen lizentzia hori esplikatzeko, ez? Zergatik biztak erdigunean da aldarrikapen irautzaile bat, zergatik zer esan nahi dugu horrekin, ez? Eta konturatu ginen jendeak gutxi asko, baina bueno, jendea ulertzen hasi dela, ez? Eta ulermen murritz bat izatetik zabaltzen hasi garela, ez? Konturatze garela, ba, oso elefantea handia dela. Eta gero horrek berak, ba, sortzen ditu erreakzioak. Eta erreakzio bat oso ohikoa da gain hartzen dizuna, ito egiten gaitu, zaintza guztia da. Eta beraz, nondik hasi. Eta beraz, blokeatu algaitu. Eta hori, gertatzen da. Gertatu zaiez, suposatzen dut, gertatu zaigu, bai mugimendu feministan, taldeetan, gaia lantzen hasi orduko, ba, itotzea. Zaintzako langile ari gara, zerbitzutako erabiltzaile ari gara, zerbitzutak gaindi komunitatean gauden kolektibo ezberdinen beharrez ari gara, eta itotzea. Orduan, itomen horri aurre egin behar diogula edo uste dut nik, oso epe luzeko eta arnaz luzeko proiektua daukagulako eskuartean, eta zentzu hortan, zaintzaren ulermen hori zabala, ba, lortuko da urratxe zurratx eta denborarekin, bai? Baina uste dut greba honek greba hau planteatzea arriskutsu izan zen, baina oso interesantea lehendabizikoz esango nuke jartzen delako gainera euskarri pedagogiko batzukin eta, ez, ta praktika edo egun bati, aldarrikapen bati uztartuta
jartzen da mai gainean hau irautzailea dela. Ez garela ari bakarrik adinekoak atendituko dituen sistema bat osatzeaz edo familiatik haragoko espazioak sortzeaz edo haurtzaroa babestuko duen hori guztia, osea hori eta guztia edo gehiago barnebilduko dituen eredu aldaketa bat ez ari garela, ez? Eta uste dut ulertu dela. Orain saia da. Hori gero praktikara eramatea. Eta horregatik horrek niri kezkatzen nauen gauztakoa da horre gero blokeoak hartzea. Baina hor gaude. No, yo totalmente de acuerdo con lo que dicen las compañeras y además era tan revolucionario que yo me acuerdo que cuando era joven, hace 30 años en los libros de educación popular venía, hay que hacer una huelga de cuidado, si las mujeres paran, se para el mundo. Y es la primera huelga de cuidados, o sea, tenemos que tener presente esto. Como dice Elena, a pesar de todos los miedos, salimos adelante, la huelga salió adelante, es complejo lo de los cuidados, tiene que ver mucha gente, personas cuidadas, mujeres trabajadoras, comunidad. Y yo quiero decir que decíamos, ¿no? La huelga etxean eta kalean. Entonces, todo el rato entender que era una huelga no solo del sector productivo, que era una huelga que también había que hacerse en casa, que los cuidados no se pueden detener y muchas de las compañeras trabajadoras de hogar y de cuidados redefinieron y repolitizaron la idea de huelga, ¿no? Porque huelga no solamente puede que para alguna gente, bueno, pues sea no ir a trabajar, pero no solo es eso. Huelga es muchas cosas, entonces hicimos todo un proceso, hubo muchas asambleas, trabajamos muchísimo y cada una redefinió su huelga, dio su razón para hacer huelga y yo creo que eso es súper importante, ¿no? Que no solamente romper que la huelga no solamente es para el ámbito productivo, también es para el ámbito reproductivo, porque es lo que sostiene todo lo demás. Y bueno, y si bien es cierto, pues se logró poner en principio, o sea, sacar el tema, pero seguimos en ello, ¿no? Pero fue, no sé, ha sido un inicio. Labur, egingo zenikute, grebarainoko bidearen eta grebaren beraren ba, valorazio motx bat edo zer nabarmenduko zenuketen. Nahi duzuna hasteko zela. Bai, a ber, ez dakit, laur esan daiteke valorazio bat grebaren prozesu osoarena. Osoarena, baina, ez, lau gauza, lau ekartu maitu zu. Nik azpimarratuko nuke, batez ere prozesu honek, bueno, nola balio izan duen benetan mugendu feminista berriz ere martxan jartzeko, beste alde batetik, nola balio izan duen ere aliantza batzuk sendotzeko eta bueno, ba, igual orain arte sakondu gabeko aliantzetan bueno, ba, indarra jartzeko eta saiakera hori egiteko izan zeintza langileekin, izan ba, kide migratu eta arrazializatuekin, izan etxeko lanean dabiltzanekin, ez? Nik uste horrek prozesuak ekarri digun gauza oso potente bat dela. Behintzat, igual ez aliantza horiek egin izana, baino bai konturatu izana egin behar ditugula eta horrek eskatzen duela lana, eskatzen duela espazioa, eskatzen duela denbora, eskatzen duela prozesu, bueno, ba, erritmo eta, bueno, ezakit nola esan, oso arnaz luzeko prozesu bat izatea eta hor, bueno, ba, utxune bezala ere hor etxekolan asko ditugula. Eta nik prozesutik hori azpimarratuko nuke eta gustatuko litzaiak egitea igual Jonek esan duenaren bidetik eta nik uste hori ere valorazioaren parte dela bueno, ba, zaintzaz hitz egiten ari geranean zertaz ari geran hitz egiten, ez? Eta bueno, ba, egeda prozesu honetan egin behar izan degula azkenean ba, aukeratu, osea esan nahi, urgentzia batzu daude, lan balditza batzu daude urgentemente hobetu behar direnak eta ez lan baldintzako betu baizik bakarrik, adibidez, aldarrietan oinarri bat izan dena, ez etxeko lan egoiliarra deuseztatzearena. Bueno, gauza batzuk urgentemente erabaki behar izan dira, eta gero egia da, ari gerala hitz egiten, ba,
ekosistema oso bat eta zari gara hitz egiten gure arteko harremanaz, zari gara hitz egiten lurraz eta munduarekiko daukagun harremanaz. Bueno, hor eduki aldetik sakontzeko gauza asko gelditu direla eta herri batzuetan, greba atera da aurrera azken bi hilabetetan, baina oraindik ere egin genezake beste zakitzen bat urtetako prozesu bat. Falta zizkiun gauza guztiak lan. Bai. Bai. Ez, nik esango nukena da hori guztia ordenatzeko, ez hori guztia ez dago liburu baten ordenatuta. Eta hori da zorionez, ze liburu hori norbaitek idatziko zuen, da bere ikuspegit idakarrik idatziko zuen. Ordan, ez dagoenez liburu baten jasota, hori ordenatu egin behar da, eta hortarako egon egin behar da, eta hainbat ikuspuntako jendeak elkarrekin lan egin behar du. Eta hori da prozesua. Batzutan frustrantea da, baina hau luzea da. Eta emaitzak ez daude hor gure zai, sortu egin behar dira. Ez dakit hori pixkate, ez? Desordenak sortzen digulako batzutan nolako angustia bat. Eta guztot parte dela. Ordenatzen ari gara eta pazientziarekin egin behar dugu aurrera. Jo, pues yo, bueno, además de estar de acuerdo con lo que dicen las compañeras, yo quiero resaltar algo que, bueno, yo he estado cerca de los colectivos de compañeras trabajadoras de hogar y de cuidados, compañeras migradas, y yo quiero resaltar el proceso empoderante que ha sido para muchas mujeres, el saber que tienen primero derechos a pedir derechos. A veces yo creo que no podemos menospreciar que si para alguna tiene mucha fuerza, una mujer interna tiene mucha fuerza, el salir a la ventana, el salir con una olla o salir con una bandera o yo qué sé, ninguna de nosotras tenemos, no podemos decir que eso no es un paso para la revolución. Yo creo que es importante reconocer los distintos niveles de empoderamiento que hay en el movimiento feminista, que estamos generando con las alianzas que nos hemos dado cuenta que queremos construir, pero con las que ya tenemos. Que muchas compañeras sientan que el movimiento feminista está cogiendo sus reivindicaciones, porque de eso está lleno el acuerdo, el reacordio, es súper importante porque los cuidados pasan por el movimiento feminista, pasa por los feminismos. Entonces, yo creo que ha sido un proceso muy empoderante para muchas y ha generado espacios de encuentro. Y yo me quiero quedar con eso. Herri akordioa aipatu duzu, eta horrela egingo du salto, ze, bueno, agian greba hau bai izan dela, bai, aipatu duzu bezala, ez ezagutza asko zegoen eremu batetik abiatutakoa, eta ambiziotsua zen besteak beste auzolanean eta autogestion ere oinarrituta zegoelako, ez, eta horre badaukalako beste karga bat. Baina, salto egiten badugu, gerora, grebaz urrengo hilabetetara dituko diogu, herri akordio bat aurkeztu zen, hementxe bertan, urriaren 7an, ze aldarri bildu nahi ditu eta zein ditu helburu nagusiak? Bai, nik uste dut herri akordioaren potentzialitatea handiena zen, bueno, ba, mugimendu feministatik harago bestelako eragile sozio-sindikalekin gaia lantzea, aldarri batzuk adostea eta zaintza sistema publiko komunikatario horretarako bidean alik eta aliantza gehien eraikitzea, ez? Eta era berean, prozesua luzea izango dela eta greba eguna bukatuta ere, aurrerantzean ere, prozesua mantentzeko tresna gisa, ez? Eta helburu hori badu herri akordioak, eta aparte, nolabait adostasunak bilatzea eta alik eta, esan dut bezala, ez, aliantza zabalenekin, aldarri batzuk jartzea mahai gainean, ez, eta nolabait esatea, jo, hemen badago herri bat, nun ari den aldarrikapoian batzuk exigitzen, eta daukagu nahikoa zilegitasun, egin genuen bezala, ez, negoziaketan mahai bat eskatzeko, eta gobernu esatea, kasu honetan EAE eta Nafar gobernu esateko, ez, sistema hau ezin da sostengatu, dena privatizatzen ari zerate, ez diguztue kasurik egiten gainera, gure diskursoa apropiatzen ari zerate, eta
jakina ez digute erantzunik eman, ez nahi genuen erantzunik behintzat, eta nik uste aurrerantzean ere herri akordioa norabide berdinetik jungo dela eta helburuak berdinak direla, ez? Ba, orain arte bueno, adostu ditugun aldarri horietan geroz eta gehiago sakontzea, geroz eta gehiago konkretatzea, geroz eta jende gehiago batzea ere herri akordio horretara, eta izatea tresna bat, ba, aurrerantzean ere egiten ditugun mobilizazio guztietan, ba, hori izan dadin gure txapela nola baitez. Inoiz aipatu izan zen, grebara ez dute ginen iritsi pixkat, altzen bezala, ez? Inoiz ez zera iritsiko epemuga batera nahi zenuken bezain beste prestatuta, eta o, maila horretara helduta, baina bai aipatu zena, bueno, ba, heldu egin zela egun hori. Horrek utzi zuen aje bat, edo gerora herriakordioari begira agian indartxu, bueno, nahiko muskulorekin ikusten da mugimendu feminista, eragileak elkartzeko ere ba, bueno, potentzialitate hori mantentzen duela esango zenuke. Bai, nik uste bai, egia da herri akordioarena azkenean ba, greba aurrera atera hartzelako pixkat albo batera gelditu zela, baino nik uste bai balio izan duela mugimendu feminista berriz artikulatzeko eta berriz martxan jartzeko eta utzi duela poso on bat aurrerantzean ere lanean jarraitzeko. Egia da, bueno, sistema bat aldatu behar denean, esaten dugula beti errora joan behar dela, eta bueno, ba, ulertuko bagenu mugimendu feminista ere sistema bat bezala, ba, oraindik oinarri horretan baditugula gauzak aldatzeko eta benetan artikulatzeko eta oinarri sendo batzuk jartzeko, ba, falta zaizkigu oraindik gauzak, falta zaizkigu oraindik aliantzak, falta zaizkigu ba, mugimendu feministaren barrenan dauden gatazka batzuk ere konpontzea. Bueno, baina nik uste grebaren prozesuak bai funtzionatu duela, jende bat lanerako gogoz dagoela, bestelako eragile sozial batzuk ere interpelatuak sentitu dira eta lanerako prest, orduan, bueno, nik uste balio izan duela nahi genuenerako grebaren prozesuak. Jo, totalmente, yo retomando lo que comentaba Ione con el tema del caos, de todo lo que a veces, porque los cuidados son muy amplios y es un tema muy complejo, no sabíamos cómo hacer una huelga de cuidados y la sacamos adelante, faltan muchas cosas por mejorar, tampoco sabemos cómo construir un sistema público comunitario, es que nadie lo sabe. Ay, barcato. Estamos en ello y el movimiento feminista no tiene todas las respuestas y yo creo que la comunidad tiene que entender eso, porque el movimiento feminista lo que ha hecho, bueno, pues una punta de lanza, un comenzar a tratar el tema, a hablar, pero es responsabilidad de todas y de todos y de todes. Entonces, no tenemos todas las respuestas, tenemos que vivir con ese caos y con esa incertidumbre. Pero bueno, pues en el camino estamos y viendo cómo vamos a hacerlo, ¿no? Tania, alde horretatik, bueno, aipatu dugu, ez? Nola grebaren biharamunean Gasteiz eta Iruñako gobernuei eskatu zitzaien mai interinstituzional bat osatzea eta erantzuna, bueno, heldu zen, baina ez behartzen edo eskatzen zen mailako erantzunik. Eta, bueno, horko aldarri nagusetako bat bada zeintza sistema publiko komunitario bat osatzea, eta Tania esan duzu ez dagoela, mugimendu feministak ez dauzkala erantzun zehatzik, ez dauzkala bide horri bat, baina alde horretan ze urratxe eman daitezkeen edo jendarte gisa ikusten duzu? Bueno, yo diría que precisamente la hoja de ruta la tenemos que construir entre todas y todos y todes. Entonces, el movimiento feminista tiene claro que hay que construirlo, hay instituciones aliadas, ¿no? Pues si no, no estaríamos aquí en Hernani. Yo creo que hay que echar mano de las instituciones locales que están apoyando todos estos procesos. Hay otros territorios que tienen que hacer aprendizajes de todo lo que se ha hecho y se está haciendo, porque creo que tenemos que, por una parte, recuperar varias iniciativas locales. Para la pandemia lo vimos, que la comunidad es capaz de organizarse, la comunidad responde, entonces tenemos que hacer ese trabajo de recuperación y luego un aprendizaje de cómo construimos esto.
la gente tiene que tomar, o sea, tenemos que tomar conciencia de la participación, que es fundamental. Las instituciones tienen que poner el dinero, pero la comunidad tenemos que decidir. Con el tema de los cuidados, las personas cuidadas tienen que decidir cómo ser cuidadas, ¿no? Entonces, bueno, sí que no estamos teniendo la respuesta que queremos, todo lo contrario, como dice Elene, vacían el discurso, secuestran los conceptos, es impotente, ¿no? Nos genera, pero yo creo que, bueno, vienen unas elecciones, yo creo que la gente tiene que tener la capacidad crítica de pensar quiénes pueden ayudarnos a construir un sistema público comunitario de cuidados, quiénes apuestan por sacar al mercado de la ecuación de los cuidados para proteger tanto los derechos de las personas cuidadas como los derechos de las trabajadoras, porque es que en Araba no hay ni siquiera un convenio de trabajadoras de cuidados de residencias privadas. O sea, solo Guipúzcoa y Vizcaya lo tienen, las trabajadoras de hogar y de cuidados no podemos seguir sosteniendo compañeras con los cuerpos, vidas, el trabajo de hogar interno. Entonces, bueno, hay mucho que... ¿Qué hacer? Bueno, pues ya tenemos un montón de cosas para hacer y como ha dicho Yone, pues nada, ahí seguiremos, pero entre todas y todes, porque... ¿no? Bai, alde horretatik, Jone, interpelatua izan zara eta entzandik ere hortik helduko dizut. Bai. Bueno, zuek hemen Hernanin bertan badukazuelako, bueno, martxan hasita zaudetelako behintzat prozesu bai. Pixka bat azalduko bazen dugu. Bai, nik uste, gustatzen zaiz pixka eta azpimarratzea instituzio publikoak badira sistema baten parte, eta beraz badutela joera bat, nahi baldin bada, ez? Markatuaren alde egitekoa, pertsonak erdigunean ez jartzekoa, badago joera bat ere oso azpimarragarria dana erakundetan da sailka edo gaika lan egitearena, elkarlana ez da, lan egiteko modu ohiko bat, eta beraz hori guztia bazter guztien duen eta bestera batera lan egin nahi duen edozein dinamika saia da erakundearen barruan. Baina posible da. Eta posible da, bertan lan egiten dugun eta hori erakunde publikoak osatzen ditugun pertsonak nahi baldin badugu. Orduan, hor, ba ez, hauteskundeak izaten dira data potentea, baina gero lau urtetan egin daiteken lan guztia, ez da, bertako langile moduan esan dezaket, ba, luxua dela, erran adibidez, zenbat aukera sortzen dian lan egiteko. Eta lan egiteko lehenengo abia puntua edo, hemen zaintzaren alorrean, esango nuke ba, 2016an garapen agentzia ez, Beterri Buruntzaldeko garapen agentzia sortzen denean, ba, gai horri heldu behar zitzaiola, ez, edo hor, bueno, pixkat, merkatu hortan eskua sartu behar zela, ikusi zutela, eta horren ondotik Hernanin bertan bai sortu dela zaintzaren inguruan hitz egiteko, elkarrekin pentsatzeko eta elkarrekin gobernatzeko mahai bat, bai? Mahai bat bentza bai, zaintza maila, ez? Gerora badago prozesu oso interesgarri bat Hernani burujabe dena, herriko beste hainbat alorre ere gobernantza partekatuaren ikuspegitik, herri boteretik, gobernatu nahi dituena, ez? Baina egia da zaintzaren lanlerro honi Hernanin aurretik heldu zitzaiola eta heldu zitzaiola gainera egiteko modu partekatu hortan, ez? Elkarrekin eserita, berdintasun saila, zerbitzu sozialak, tokiko garapena, ez? Eta bai, politikariak eta baita teknikariak ere. Ordan, ikuspegi anitzeko mai horrek, eta ez egun puntual bati bideratutako mai bat, baizik eta lanerako leku bat, hilean behin bilduko dan lanerako leku bat, ba horrek ematen diola egonkortasuna, ematen diola sekulako solidotasuna prozesuari. Ze prozesuak gora bera asko ditu, egitasmoak
pentsatzen direnetik egiten direnaino eta ba, loratzen direnaino oso geldoa da, oso, ez, ba. Eta beraz behar da egitura sendoak sortu hortarako. Beste egitura bat, bueno, ba, sendoa izateko prozesuan dena da herritarren taldea, ez? Hori sortzeko ere, bueno, ba apustua egin zan, sentsibilizaziorako hainbat ekimen tartean egin zan diagnostikoa, ez? Diagnostiko hortan oinarritu ginen geroraia lan egiteko, baina bueno, diagnostiko hori partekatzeko antolatu zian jardunaldiak eta lansaioak, basuten helburu estrategiko modura ere herritarrak gai honen inguruan autoantolatzeko bueno, helburua zeukaten eta bueno, ba hasi horrek bere frutua ekarri du, ez? Eta hori ere, ba prozesu geldo bada, gorabeheratsua da, militantzia eta parte hartze soziopolitikoa diren neurrian, baina talde eratu badago heltzeko deitzen dana, herritarrek osatzen dute eta bueno, ba horra ekarri nahi dira herrian kolektibo ezberdinek dituzten beharrak elkar ikusi eta nolabait lehentasun batzuk gero trasladatu udalera, ez? Ordan bueno, elkarlan badago eta elkarlan hori ezinbestekoa da, engranajeak funtzionatu dezan edo komunikazioa ere egon dadin bai instituzioaren eta herriaren edo jendearen artean, ez? Beraz, esango nuke egiturena oso apustu importantea dela eta hori gabe beste guztiak izango duela segurazki ba, oso aislatua, ikuspegi murritza izateko arriskua. Baina gero aipatu nahi dituzkere bai ja ekimen konkretuak, ez? Ekimen konkretuak erantzuten diotenak realitate konkretu bati. Eta horietako bat da Maitelan kooperatiba. Maitelan kooperatiba sortzen da emakume etxeko lanetan aritzen dian, etxeko langile moduan aritzen dian emakume batzuk antolatzen direlako, merkatu erabat kapitalista baten beste alternatiba bat sortzeko. Haien artean elkartu eta beste modu batera, ez, ba, kooperatiba gintzan oinarrituta, ba, nahi zutelako Hernan Irizoakarri baizik eta bueno, baita inguruari ere alternatiba bat eskaini, ez? Vale. Lan hau erreklamoa da, lan hau eskatzen da, lan honen beharra dago, gu lan hau egiteko prest gaude, baina beste baldintza batutan egiteko prest gaude. Eta hortarako guk behar dugu boterea izan erabakitzeko zer nola bueno, ba, egingo dugun, ez? Eta hortarako sortzen da Maitelan. Eta Maitelanek egin ditu urte batzuk, bere bidea egiten du, eta erronkaz betotako bide bada, oso prekarioa den merkatu baten jokozelaian aritzen dialako, eta hor, konturatzen garena da, oso importantea dela, ez bakarren Maitelan sortzeko garaian garapen agentziak izan zuen rola, bueno, ba bai, babes bat jaso zuten, trebakuntza bat jaso zuten, babes bat jaso zuten, baina gero, kooperatiba hau, eta baita bere pareko pila bat, ezin dira utzi merkatuan libre. Ze horre bakarrena da, berriz, prekarizazioa eta normalean ba, aurrera segitea. Ez? Ordan, instituzioa eta ehun ekonomikoan parte hartuko duten eragien arteko harremana izan behar da iraunkorra. Eta elkarrekin joan behar dira, ez? Pixkate egitasmoak pentsatzen. Eta ontara dator pixkat, adibidez, auzozaintzaren eredua. Auzozaintzaren eredua, bueno, bakarra da, bere hortan Hernanin asmatu eta egiten den zerbait da, baina egon daiteke, bueno, gerora badakite beste herri batzutara ere eraman dela, eta, baina, bueno, 85 urtetik gorako, 80-85 urtetik gorako adinekoen bakarra da desautatua, da bere, bueno, ba ez, horri eragin nahi dio. Konstiente gara bakarra ezagutatu bizidian adineko pila bat bizidiala, bere, bueno, ba, badaukagolako sistema batera bat familiarista eta feminizatua, eta pertsona horiek geratzen direlako nolako babesgabe, ez? Babesgabe, ba, familiak ez duelako sistemak nahiko lukeen moduan erantzun, eta batez ere familiako emakumeak ez dutelako sistema nahiko lukeen moduan erantzun.
Eta gero, pues, 80 piku urte izan da, ba, suposatu daiteke ere bai, familian gero ez dakide gutxiago, eta, bueno. Horri erantzun nahi zitzaion, Hernaniko udalak tartean herentzia jaso zuelako enkargu horrekin, adinekoen saretze komunitarioa, autonomia sustatuko zituen egitasmoa martxan jartzeko diru bat zeukan, herentzia batetik jasota, eta horri forma manda auzo zaintza garatzen da, ez? 2021-2022an. Bueno, ba, ekimen hau bera, udal batek esleitu alko lioke edo subkontratatu alko lioke edo zein enpresari. Osea, nik entzute ditut irratian, publizitatean, enpresa mordoska bat sortzen ari dela, ez? Silver economy edo delakoaren, bueno, pues hontan barruan eta euren helburua dela etekin ekonomikoa ateratzea. Ba, egongo dira udalak euren borondate on edo guztiarekin hori halako enpresa bati esleitu aldi dutenak, ez? Edo euren etxetxeko zerbitzua euren bati esleitzen dioten moduan. Esan nahi dut, merkatuan dagoena neurri handi baten delako guk ez duguna nahi. Orduan, modua topatzen da, bi ekimen sozial da eraldatzaileen arteko elkarlanarekin, Zabalduz Kooperatiba eta Maitelan Kooperatibaren elkarlanarekin, hitzarmen bat egin da, ekimen hori martxan jartzeko. Orduan, ez da bakarrik ideia izatea, bale, bakarda izautaturik ez dugu nahi, ez? Eta horrekin zerbait egin nahi dugu, bale, gero pentsatu behar dena nola. Eta hor lan egingo duten pertsonak zelan baldintzatan egongo dian lanean, ez? Eta ez bakarrik hori, baizik eta ekimen horrek, egitasmo horrek, ze beste lotura erekiko dituen auzo hortan egon daitezken autoeratutako taldeekin, Hernanin bertan sortzen dian beste ekimenekin, mugimendu feministak bere momentuan egin dezaken proposamenarekin, greba feministarekin, eta hor loturak egon daitezen, eta guztiok marko berdinean kokatzeko, segun hori marko iraultzai hortan kokatzeko, behar dugu hori gidatuko duten enpresa, elkarte, kooperatibak ere gurekin egon. Oda, udalak bere kabuz ezin du hori guztia egin. Horretan behar du ehun ekonomiko batekin batera lan egin, ez? Eta horretan daude, bueno, ba, kasu honetan, Maitelan eta Zabalduz. Gero, netako aipagarria ere bai, eta greba egunean aldarrikapenetako bat hori izan, etxetxeko zerbitzu, laguntza zerbitzua publifikatzearena, ez? Oso aldarrikapen edo eskaera zehatza da, eta hori asko gustatzen zaigu. Zeda oso zehatza. Publifikatu. Bale. Eta hori nola? Orduan, etxetxeko laguntza zerbitzua sortzen da, 80ko hamarkadan, sortzen da, 80ko hamarkadako erakunde publikoen markoan, eta herri askotan izan du garapen bat oso konservadorea, ez? Osea, urtez urte funtzionatzen joan, baina ez da ereduari buruz gehiegi pentsatu. Orduan, bale, publifikazioaren eskara datorrenean, guri, datorkiguna da, bueno, enkargu bat heltzen zaigu, ez? Orduan, behar dugu pentsatu hori nola egin. Eta nola egite horretan, ba, etxez, zerbitzu publikoetako teknikariarekin, bueno, komentatzen, ba, ni neu ere, berdintasun teknikari moduan ere, guztiaz ez dakigu, eta hain zuzen ere, badaukagunez, bueno, ba, privilegioa eta egiteko modua, ez? Zaintza mailan elkarrekin lan egitearena, elkar ikusten dugu, ba, gai gara informazioa partekatzeko, eta elkarrekin ikasteko, ez? Eta gara, komentatzen zidana zen, bueno, ba, badala helburuetako bat, gaina martxoa 8ko adierazpenean edo udaleko adierazpenean ere hola dakar, bai? Publifikazioa izango da azken helburua, baina horra bitarte bide bat egin behar du udalak. Eta momentu honetan, noski, hori, subkontratatuta daukanez, hori daraman enpresarekin batera egin behar du. Eta hortan daude, bueno, ba, abagune batzuk. Abagune bat da, haiez, pleguak sortzen dira momentua. Pleguak dira arau bat sortzen duzuna, ez? Horan, hori zer nola idatzi, hor zer jarri, eta zer ez, horrek baldintzatuko du gero, ba, zerbitzua bera, ez? Hortan, bueno, ba, Hernanin bai egin zane apustu orain dela bi urte, beste klausula sozialen lantaldea deitzen diogun
bueno, marko amankomun baten plegu horiek lantzeko, bertan berdintasun teknikariak ere parte hartzen dugu, kontratazio teknikariak ere parte hartzen du, noski zerbitzu sareetako teknikariak ere parte hartzen dute, haien adelako, bueno, baia kudaketa, zerbitzu honen kudaketa, eta guztiek elkarlanean pentsatzen dugu nola plegu horietan finkatu oinarri batzuk zerbitzua erabiltzaileekiko eta langileekiko duintzeko, ez? Ordan, ariketa hori ez da egun batetik bestera egiten. Ez dakit bi urteko prozesua izan zen guztira. Eta hor ere marko bat sortzen da lanerako hilabeteko maiztasunarekin kasi-kasi eta hor esfortzua dago. Eta ondorio modura ere, ba, ondorio modura esan daiteke, ba, adibidez, bueno, pleguetan importantea dela, ba, Gipuzkoako etxeko zerbitzuko langileen hitzarmena betearaziko dela esartzea, hori ez bada horrela egiten, ba, penalizazioa edo ez, edo zerbitzua bertan bera egotea ekar dezakela, hori esplizitatzea importantea da, hortarako hitzarmena egon egotea importantea da, hemen itxaron egin zen, neurri baten, hitzarmen hori lantzen ari zirelako eta itxaron egin zen, hitzarmen hori egin arte, gero, hori finkatuta joan zedin pleguetan, ze beste, komentatzen diatena da, ba, adibidez oso importantea zala eta gabezia nabarmena zala, langile hauek 56 langile dira, ba, adibidez Hernani moduko udal baten, lanen aritzen dianak, haien artean ez dutela elkar topatzeko eta elkarrekin egoteko espaziorik, ez? Bueno, ba, hori zerbitzuaren oinarrietan ere jar dezakezu, haiekin, osea, espazio amankomunak izango dituzula, edo formaziorako orduak gehitzea, ez? Edo egotea, prestakuntzarako orduak, eta prestakuntzarako ordu horiek ez izatea bakarrik erabiltzaileak ondo zaintzeko bitartekoak, ez? Ikasteko, bueno, hor komentatzen adinekoen adinak gora doan neurrian, haien beharrak ere gero ez da anitzagoak dira eta gero ez da konplexuagoak dira. Ordan hor ere daukagun ikuspegia etxera emakume bat ekarrita guztia soluzionatzen da, ez barkatu, behar dana da pertsona bat trebakuntza izango duena, pertsona horrek behar duen edo daukan egoera hortan, ez? Ordan, bueno, trebakuntza hori pleguetan jaso daitekena izan daiteke erabiltzaileen zaintzari bideratutako, baina baita langileen osasunari bideratutakoa ere, dolu kasuetan, sexu eraso kasuetan, eguneroko estresean, hori guztiak kudeatzeko baliabideak bueno, ba, ematea, enpresaren ardura da, baldin eta udalak hala eskatzen baldin badio. Hortan, plegu horietan gauza desente jaso daitezke, eta gero hori bezain importantea da, lau urtetan zehar jarraipena egitea, zerbitzuaren jarraipena egitea, eta hor da, hori da beste akatxo bat, akaso. Eta horregatik izaten da, subkontratazioa ez duguna, nahi dugu publifikazioa, zergatik kontrola izateko, ez? Eta egia da, bueno, kontrolaren parte bat galdu egiten duzula, baina pleguetan jasota baldin badago jarraipena egiteko marko amankomunak sortuko direla langile, enpresa eta udalaren artean, hori egin egin behar da. Eta hor aterako dira bete beharrak. Eta gero izango dituzte, ez? Bueno, ba, bere garapena edo bere ondorek. Esan nahi duena da, publifikazioa da helburu nagusia, baina horra bidean lan bat egin behar da. Eta lan hori nola egin, asmatu egin behar dugu, eta asmatzen ari gara. Erranin, ba, modu batera asmatzen ari gara, edo ez? Eta nik animatzen ditu, bueno, banaiko nukena da pixka bat, mugimendu feministak ere hori ulertzea, dan prozesu bat ten egon beharko dela, eta nahiko nukena da gero noski, udala askok edo erakunde publikoek ardura hori hartzea. Hori horrela egiteko ardura hartzea. Eta hau ere ez da geratu, ba, ez, publifikazioa oso zaila da edo ezinezkoa da, eta beraz ez dute zer egingo. Ez, noski ez ez. Ordan, da hor, pixkat. Bai, hor, zalantzarik gabe, erakunde publikoetatik eta zer egin asko daudela, denak ez dira gainera norabide berdinekoak, eta hor, batzuetan prozesuak luzeak izateaz gain, bueno, oztopo asko egon daitezke, ez? Eta gainer, Tani eta Elene, agien, zuei bideratu nahi zuen galdera gehiago da, ba, herri mugimendutik zenbateraino nahi diren indarrak bideratu, erakunde publikoei ba, jarraipena egiteko edo euren eskutik lan egiteko
edo gehiago izan beharko lukeen exigentzia batzuk mai gaineratu, etxeko lan batzuk mai gaineratu, eta bueno, erregintzatik ere beste mila zeregin badaudela kontuan hartu eta horietan zentratzeko. Zuen nola ikusten duzuen erregintzaren papera arlo horretan? Bai, a ber, nik usteet mugimendu feministaren eta herri mugimenduaren lana ezin dela mugatu etengabe instituzioekin hitz egiten egotera, etengabe mailak eskatzen egotera eta mail horietan bileretan hasteko eta behin momentu honetan ere ez daukagulako gaitasun hori eta ez dakit gure funtzioa ote den ere hori, baina nik uste mugimendu feministaren papera badela etengabeko interpelazio batean egotea eta gure aldarrikapenak beti beraiei zuzenduak egotea, azkenean publifikaziorako bidean edo gure utopia horietara bidean prozesu bat egin beharko da eta transizioak diseinatu beharko dira badakigu ez dela egun batetik bestera gertatuko nahi dugun sistema horretara iritsiko geran eguna, ez? Baina gure funtzioa esan duten bezala hori izan, berda, interpelatzea, baina baitare onartuta guk ez ditugula izango, osea guk ez daukagula azkenean sistema hori aldatzeko almena, osea guk ditugu almen batzuk aldatzeko, seguraski gizartea gehiago maila kultural batean, osea borroka feminista du mugimendu feminista ez, betidanik dedikatu izan da aldaketa kulturala emateko borroka horretara, pedagogia, kontzientzia, ez, baina azkenean legeak eta sistemak eta eskumenak aldatzeko botere instituzioak du eta guk interpelaziotik harago eta momentu jakin batzuetan negoziak eta mai batzuetan egoteaz harago ezin degula ez dara askoz gehiago egin ez dara eta gure funtzioa gehiago dela eta herregintzatik ere kalean egotea eta hor, nik behintzat ara ulertzen ez dakit, Tania egitzi berko egin. Bai, totalmente de acuerdo. Por una parte, o sea, sí que como movimiento feminista estamos diciendo hay que tener una visión crítica y hay que interpelar. Desde luego, lo que ha comentado Yone es un proceso de compromiso y una visión política. O sea, ya sabemos que no se va a publificar todo de la noche a la mañana, pero hay que tener un compromiso político, hay que tener una conciencia, y esta es la conciencia. Entonces, pero si ni siquiera se crea una mesa, ningún espacio de concertación, de donde poder recoger todo lo que, porque ya sabemos, y de hecho el servicio, ¿cómo se llama? El servicio de ayuda a domicilio, las trabajadoras son las que saben muchas necesidades de la gente, o sea, son un ente clave y a mí me alegra escuchar esto, la verdad, ¿vale? Los pliegos son parte de todas las demandas, como ha dicho Elena, de la administración, etcétera, etcétera, pero si se puede incidir en eso, es súper importante, es una ganancia muy grande. Yo puedo ir a no sé qué institución y decir, si el ayuntamiento de Hernani lo hizo, ¿por qué no se puede hacer? ¿No? Entonces yo creo que tenemos que tener esa visión crítica, insisto, el movimiento feminista lo tiene, intenta hacerlo, pero la gente, la comunidad, el movimiento social, tenemos que seguir manteniendo esa visión crítica, no podemos bajar la guardia en este momento, tenemos que pedir ese compromiso político a las instituciones y darle seguimiento. Y tampoco tenemos mucha capacidad, pero yo creo que entre toda la comunidad podemos hacerlo. Los cuidados son interés de toda la comunidad. Las trabajadoras de cuidados están preocupadas por sus situaciones, sus condiciones de explotación en las que están. Proliferan residencias privadas por todos lados. Nos preocupa. Entonces, con ese compromiso político y esos espacios, yo creo que podemos construir, ¿no? Bueno, aurrera behira ere egingo dugu pixka bat, ez, hori delako gutxi gehiago orain egiten ari denaren edo norabidean puntu honetatik ikusi daitekena, baina noski esan bezala bidea luzea da, ez da egun batetik bestelako aldaketarik etorriko, baina esaten ari baldin bagara azaroaren 30ko greba feminista orokorra inflexio puntu bat izan zela horrek badauka norabide aldaketa bat. Galdetu nahi zuet,
aurrera begira, zeitzuek kalkulatu epe hartainaz, luzeaz edo zertaz ari garen, baina inflexio puntu horrek nora helduarazi nahiko zenduketen, zein den ba, urtzimoga edo helburutzat aurrera begira zer ikusten duzuen. Ba, a ber, egia da, bueno, urtzimuga bat jartzea zaila dela, ez? Eta, bueno, prozesu guzti honetan esan dugun bezala, ba, zeintzarekin mintzat bada urtzimuga zeintza sistema publiko komunitarioa, ez? Osea, urtzimuga hori da eta horrek zer esan nahi du, ba, bueno, nun prekarietatea ezen existituko, nun lan balintzak onak izango diren, nun ezan desberdintasunik existituko, lan banak eta eskolarekin bukatuko dugun, familia nuklearra ezen erdigunean egongo, bueno ez, utopiak guzti horiek dira, baina bueno, esan bezala nik uste, ba, trantzizioan jarri behar degula arreta baitare hemendik aurrerako inflexio puntu guztietan, ez, eta prozesu guztietan, eta bueno, aprobetxatuko eta ekartzeko gogora pixka bat, ba, Bilguna Feministak martxoaren 8an egin duen kanpaina, dimentsio guztiak izan dela, bueno, lema orokorra edola, eta hori azpimarratu nahiko nuke, nola mugimendu feministatik ari geran, dimentsio ezberdinetan proposamen integralak egiten ungururtzatzen diren, bueno, ba, hainbat arlo ezberdin, ez? Hainbat izan daitezke lan baldintzak, izan daitezke ere aldaketa kulturalak, izan daitezke gizonen papera zinen, osea, bueno, nolabait, gurutzak eta ezberdinak ematen diren borroka guztiek hartzearena kontuan, eta bueno, gero, dimentsio bakoitz horrek ere, barruan nola dituen dimentsio asko, ez? Adibidez, zaintzaren gaiarekin, ba, bai, zaintzaren problematikak lagundu digu borroka hau dimentsio pila bat eta zabaltzen. Eta zaintzaren barruan sektore pila batekin aliantzak egiten, sektore bakoitzak ze paper duen borroka honetan. Bueno, nik uste, bide berdinetik jarritu behar dugu lan mugimendu feministatik, eta hasiera-hasieran esan duten bezala, ez bakarrik mugimendu feminista baizik, eta bueno, ba, partekatu daukagun motxila hau ere, bestelako eragile sozio-sindikalekin. Eta gero, ba, beste utopietako bat edo, eta irakurketan ere Bilgune Feministatik egiten genuen, ez, ba, pixkat militantziarekiko apologia hori, eta guzti hau egiten ari gerala, eta dimentsio guzti hauetan lanean ari gerala, jo, ba, batzuk hor ari geralako lanean, ez, eta militantziari esker, eta antolatzeari esker, eta prozesu honetan, ez dakitzen bat mila asamblada egiteari esker, lan pila bat egiteari esker, eta horrek sostengatzen duela egiten ari geren guztia, orduan, ba, bueno, ba, dei bat baita ere, ez da, ba, bide horretan jarretzeko, eta zaten, hola labur bilduko, no? Bai. Bueno, yo también cojo esto que ha dicho Leane, porque es súper importante, necesitamos manos, necesitamos que más mujeres, y bueno, todes en general, que se unan a este proceso, porque solas no podemos, como dice el lema este, solas no podemos, con amigas sí, y es para sacarlo adelante. Y yo dos cosas concretas mirando de cara al futuro. Por una parte, el movimiento feminista de Euskal Herria en general, pedirle el tema de los ritmos, no todas, no, porque ya sabemos los privilegios que tenemos algunas más que otras, a veces el tener tiempo para ir a una asamblea es un privilegio, el poder poner la cabeza en qué queremos hacer, pues también genera situaciones de privilegio. Entonces, ¿cómo hacemos, no? Y tener en cuenta lo de los ritmos de todas, porque queremos ir todas, porque es una lucha larga y porque nos interpela a todas y porque es un compromiso, creo yo, el movimiento feminista creo que ya asumió ese compromiso de los derechos de todas. Y en este caso están las migradas racializadas y trabajadoras de hogar y de cuidados, que la mayoría son migradas. Y luego, por otra parte, algo de autocrítica a las compañeras migradas y racializadas y también, bueno, pues ya digo, como la mayoría también trabajan en el sector de los cuidados,
tenemos que comprender que el tema de los cuidados pasa por los feminismos. No podemos hacer grupos de o reivindicar nuestros derechos o trabajar en cuidados y quedarnos en esa reivindicación. No, tiene que ver con que las mujeres estamos cuidando, tiene que ver con la división sexual del trabajo, tiene que ver con el sistema injusto mundial, global, las cadenas globales de cuidados. Entonces, tenemos que tener esta conciencia que tenemos que desarrollar, porque a veces no por ser migradas ya tenemos toda visión de colonial ni antirracista, no. Tenemos que construirla y eso es algo que tenemos que revisarnos las compañeras migradas, ¿no? Y luego hacia dónde vamos. Si es que un día al año es 8 de marzo, hagamos alianzas con las otras compañeras, ¿vale? El resto del año no nos juntemos, no, pero un día y para los cuidados necesitamos juntarnos y hacer alianzas. Entonces, bueno, que tengamos esa visión estratégica y ese compromiso político, porque las alianzas son un compromiso político, si no todas nos caemos bien, pero no queremos eso. La sororidad no es cierto, la sororidad no es caernos bien, no, es tener un compromiso político para cambiar las cosas. Y en los feminismos estamos en ello, ¿no? El N me cae súper bien. Ya, pues a mí a todas las instituciones públicas tampoco me caen bien, pero bueno, claro. Esto es que es muy complejo. Bai, es pixkat, egia esan da, ados, o sea, baina pixkat erronka modura edo lanerako, bai, sortzi muga modura, ba, gure hiru oinarri ideologikoak gogoraraztea, ez? O sea, zaintzaren alorrean edo zein egitasmo sortzera baldin bagoaz edo horren inguruan pentsatzera baldin bagoaz, ba ezinbestean izan behar dituela hiru helburu oinarrian. Da bat da merkatutik kanpo kokatzea edo desmerkantilizazioa, merkatutik kanpo kokatu baino esango nuke irabazi asmoak, ez gaientzea. Beste bigarren oinarri izango litzake desfeminizazioa edo bentzat ez naturalizatzea, bertan parte hartuko duten emakumeak emakume izate gutxagatik ba jakingo dutela egiten, egingo dutela eta gainera egin behar dutela. Ta hortan interpelazioa gizonezkoei trebatzera, parte hartzera, ardura hartzera eta ez bigarren mailan, lehengo mailan. Osea, ez dira laguntzaile izan behar, baizik eta baita iniziatiba hartuko dutenak behar ditugu. Eta hirugarren oinarria da desfamiliarizazioarena, ez? Familiak existitzen dira, eta existitzen jarraituko dute, aspalditik existitzen dira, baina gure politika publikoak eta eskaerak ezin ditugu hortan oinarritu. Ordan hor komunitatea, familiatik haragoko komunitateak ehuntzen jarraitzea, auzoak, kaleak, bizilagunen blokeak, hor erronka handi bat daukagu. Bai, familiatik kanpo kokatzen gure lan baimenak, gure zaintzarako baimenak, gure autuak, bere bai, ez? Ja, personalki egiten ditugun autuak, ez? Nik zertara dedikatu nahi dut nire denbora, nire ze harreman lehenetsiko ditut. Horre, uste dut, monogamiari egiten zaion kritikarekin ere guztiz gurutzatzen dela adarkapen hau, ez? Desfamiliarizazioarena, ez? Familiak egon egongo dira, baina gure esku dago horiek zetoki izango duten erabakitzea. Eta hortan, ba, apustua da komunitateak izatea presentzia bat asko handiagoa eta lehentasun asko handiagoa, ez? Eta hortan, bueno, ba hori, izango nuke pixkat hiru oinarri horiek, desmerkantilizazioarena, desfeminizazioarena eta desfamiliarizazioarena egon behar diala presente bat ditugun urras guztietan. Bai, etxeko langilei zuzendutako zerbitzu bat sortzen dugula, edo etxeko zerbitzuaren listazioa ateratzen dugula, edo zuzaintza sortzen dugula, edo haurtzaroa babesteko ez dakizte topagune sortuko dugula, osea, hau izan behar du oinarrian. Eta hau oinarrian baldin badauka, izango da irautza horren parte, ez? Bestela ez. Oso ondo, ba, ongi iruditzen bat zaizue mentxe itxi baino eten egingo du, gero xeago jarraituko dugulako.
eta ba horixe ba zuei ere gonbita hemen elkarrekin geratzekoa. Hementxe etengo dugu gure saioa, baina bueno, elkarrekin eta zer hitz egina ustez asko atera dela, denetan ez gera ados egongo, izango ditugu xetasun gehiago ba, lantzeko eta zorrozteko pixka bat, beraz, bueno, ba, eskerrek asko etortzeagatik eta oraintxe segiko dugu beste gabe. Aipatu berrez ere hau Gobara podcastaren partea izango dela, Hernaneko Kulturarteko Plaza Feministari eskerrak hau antolatzeagatik, eta beste gabe, eskerrek asko zuei.